Beno, gai berri bati ekingo diogu. Kasu honetan, zatikiak, bai? Beno, orduan, lehenengo, zatiki kontzeptua. Zer da zatiki bat, ez? Bueno, zatikiak unitatearen zatitzat edo eragiletzat edo zatiketatzat har ditzakegu. Bale? Bueno, joango gara poliki-poliki hauek ikusten, ez? Orduan, zatikiak unitatearen zati bat adierazten dute. Zer esan nahi duen horrek. Zatikiak eragileak dira. Batzutan ere, eragile moduan kontsidera ditzazkegu ikusiko dugu ere. Eta zatikiak zatiketa adieraziak dira azken finean ere bai. Beste kontzeptu bat zatikien inguruan. Orduan, az gaitezen lehenengoakin. Zatikiek unitatearen zati bat adierazten dute. Osotasuna unitate moduan hartu eta zati berdinetan zatitzen dugu. Zatiki batek zati horien kantitate zehatz bat adierazten du. Hau da, imaginatu, daukagula hemen 2 bosten, bai? Orduan, unitatea hau dena izango balitz, izendatzaileak esaten digu zenbat zatitan banatzen dugun unitatea, kasu honetan 5 zatitan, eta zenbakitzaileak esaten digu zenbat zati hartzen ditugun ondoren, 2, bai? Beraz, hau izango litzateke 2 bosten, bai? Bestera batean, unitatea ere, tarta bate moduan irudika dezakegu, bai? Kasu honetan, 6rena, honek esan nahi du, tarta 6 zatitan banatzen dugula, bai, izendatzaileak hori izaten digulako, eta 6 zati horietatik bat hartzen dugula, bai, hori izango litzateke beraz, bat 6ren. Beste adibidetxo bat, unitatea hau dena izango balitz, kasu honetan, 4 12 daukagunez, 12 zatitan banatzen dugu unitatea, eta horietatik hartzen ditugu 4. Hori litzateke 4 12ren. Bueno, zatikiek unitatea baino kantitate txikiagoa, handiagoa, edo unitatea adinakoa adierazi dezakete. Adibidez, kasu honetan, fijatzen bagara, 4 ez? Bat zati 4. Bat baino txikiagoa da bai, ze unitatea banatu dugu 4 zatitan, da hartu dugu bat. Beraz, zati laranja, unitatea baino txikiagoa da bai. Bale, beste adibidetxo bat, kasu honetan, 4 bai? 4 zati 4, bat da. Bai, beraz, unitatea 4 zatitan banatu eta 4ak hartzen bai ditugu, hain zuzen hau da, unitatea, bai? Bale. Eta gertatu daiteke ere, zatikia unitatea baino handiago izatea. Kasu honetan begiratu, 5, 4 orduan. Unitatea 4 zatitan banatzen dugu. Eta gero hartu behar ditugu 5. Orduan, unitatea hartzen dugu, 4 zatitan banatzen dugu, eta hartu behar ditugu 5, 1, 2, 3, 4 hartuta gero, ikusten dugu 5garren bat behar dugu, orduan, beste unitate bat zabaldu behar dugu, 4 zatitan banatu ere, eta horietatik 5garren hartzen dugu. Beraz, fijatzen bazarete, 5 4 ja unitatea baino handiagoa da. Orduan, izan diteke, unitatea baino txikiagoa izatea zatikia, unitatea bera, edo unitatea baino gehiago izatea, bai? Bale. Hori zatiki kontzeptua, beste kontzeptu bat ikusiko dugu orduan, orain. Zatikiak eragile bezala. Zatikia kantitate bati eragin eta kantitate hori aldatzen duen zenbakia da. Adibidez, hemen behan ikusiko dugu, bidoiak 20 litroko edukiera badu, bidoian 20 litroren 2 bosten daude, esaten digute, bai? Orduan, daukagu bidoi bat, bidoi osoan 20 litro ditugu, bai? Eta esate digute, bidoian, bai, 20 litroren 2 bosten, kasu honetan gasolina edo dena delakoa, daukagula, bai? Hau, urdinez dagoena, da, bidoian daukagun edukiera, bai? Orduan, azken finean zer egiten dugu? 20 litroak, 2 bosten ditugunez, 5 zatitan banatzen dugu, eta hartzen ditugu 2, ez? Orduan, 20 litroren 2 bosten, zenbat den kalkulatzeko biratuz egin dugun. 20 litroak, 1, 2, 3, 4, 5 zatitan zatitu, eta gero, horietatik hartzen ditugu 2. Beraz, 20 litroren 2 bosten egin duguna izan da, 20 litroak zati 5 egin dugu, eta gero, ematen diguna, dela zati bakoitza, 2 x 2. Bai? Orduan, 20 litroren 2 bosten da, 20 litroak 5 zatitan, izendatzaileak esaten digu zenbat zatitan banatzen dugun, eta zenbakitzaileak zenbat zati hartzen ditugun. Orduan, 20 zati 5 egin dugu, 2 x 2. Eta eragiketa egiten badugu, 20 zati 5 izango litzateke banaketaren zatitxo bakoitzak ematen diguna kasu honetan 4, bai, 20 zati 5 da 4, eta gero 4ko zenbat zatitxo hartu ditugu 2, beraz 4 x 2, bai, 4 x 2, eta honek ematen digu 8 litro, bai?
Beste era batean ere ulertu dezakegu. 20 litroren bi bosten, bain dezakegu lehenengo biderketa eta gero zatiketa, bai? Zeren biderketa eta zatiketaren arteko prioridadeak berdina dira, orduan egin dezaket zatiketa baino lehen egin dezaket ere 20 bider bi eta gero zati bost, bai? Honek ematen digu 40 zati bost, 8 litro be bai. Zinbaz, egin beharrean zatiketa lehenengo eta gero biderketa egiten dut lehenengo 20 bider bi eta gero zati bost, bale? Beno, beste kontzeptu bat. Zatikiak zatiketa adieraziak dira. Bai, azkenean zatiki bat dela zatiketa bat, adierazita, ez? Zatiki baten balioa zenbakitzailearen eta izendatzailearen arteko zatiketa dela. Bai, egiten badut zatiketa, adibidez, bi bosten daukat, bai, egiten badut zatiketa, bi zati bost, bai, honek ematen digula 0,4, bai? Eta azken finean 0,4 zenbaki hamartar hau eta bi bosten berdina da, baina era ezberdinetan adierazita. Hau, hamartar moduan, eta hau zatiki moduan. Bai, zatiketa egin da gero, hamartarra lortzen dugu. Beraz, bi bosten izango litzateke bi unitate bosten artean zatitzea, bai? Ikusten baditugu hemen daukagu bat eta bi unitate. Zatitzen baditugu bat, bi, hiru, lau eta bost zatitan, zati bakoitza zenbatekoa da? Ba, hau baldin bada unitatea, 0,1, 0,2, 0,3, 0,4, bai? 0,4koa da zati bakoitza. Beno, orduan, zatikitik hamartarrera pasatu eta alderantziz ikusi dugu moduan, zatikiak zatiketa adieraziak badira, egiten badugu zatiketa hamartarrera pasa dezakegu, Justo aurreko horretan ikusi dugu moduan, orduan, hamartarrera pasatzeko bakarrik da zatiketa egitea, zatikiak adierazten duen zatiketa bat, hamarren, egiten dut bat zati hamar, 0,1. Bost laurden, bost zati lau egitea litzateke, beraz, 1,5. Hiru zati sortzi, hiru zati sortzi egiten badut, 0,375, bai? Orduan, zatikitik hamartarrera, erreza da, bai? Batzutan, zatiketak ez digu hamartar kopuru zehatz bat ematen, bai? Eta zenbaki hauei ditzen digu hamartar periodikoak. Adibidez, bat zati hiru, erena egiten badut bat zati hiru, azten naiz 0,3, urrengo hamartar bat ateratzen dut hiru, eta denbora guztian errepikatzen da, bai? Orduan, kasu hauetan, hauei deitzen digu hamartar periodikoak. Eta errepikatzen den zati hori, bai? Txapel honen azpian adierazten dugu, kasu honetan 0,3 txapela esan nahi du, hirua hemendik aurrera denbora guztian errepikatuko litzatekela. Beste adibide bat, bi zati hamaika, bai, bi hamaikaren. Orduan egin behar dugu, bi zati hamaika. Honen ematen gu 0, eta azten gara bat, sortzi, urrengoa da bat, sortzi, denbora guztian bat, sortzi, beraz, 0,18 denbora guztian, txapela azpian jarriko dugu denbora guztian errepikatzen bai da. Vale, horre dira zenbaki hamartar periodikoak. Hamartar zehatzetik zatikira pasatu, bai? Kontrakoa. Kasu honetan daukagu zenbaki hamartarra eta nola pasatzen den zatikira, bai? Zenbaki hamartar zehatzak zatiketa moduan adieraz daitezke. Zati hamar, 100, 1000 eginez. Beraz, hauek zatiki moduan eman daitezke. Adibidez, 0,7. Bale, jartzen dugu zenbakia komarik gabe, eta gero komaren atzetik zenbaki bat badaukagu, zati hamar egin behar dugu. Bi zenbakiko egin ditu, zati 100. Bai, orduan, koma mugitzen badugu leku bat, zazpi dukitzeko goian komari gabe, egin dugu zati hamar. Bale, orduan, kasu honetan 0,6 izango litzateke zazpi zati hamar, orduan, zatiki moduan zazpi hamarren. Bai? Beste zenbaki hau, 0,5. Hemen koma, bi leku mugitu behar dugu, bai? Orduan, egiten duguna da, 25 zati 100, bai? Bi 0, bai? Bi leku mugitu dugunez, zati 100. Beraz, zatiki moduan izango litzateke 25 zati 1. Bale, zatikia konparatzeko era bat, zatikia hamartarrera pasatzea eta gero zenbaki hamartarra konparatzea da, bai? Konparatzeko, adibidez, bi eren eta bost hortziren zein bereien artean zein dena handiago, bai? Egin dezakegu zatiketa, zenbakigu zatiketa egiten lortzen dugula zatikiaren baliokide hamartarra, eta gero konparatzen ditugu bi hamartarra, kasu honetan, bi zatiro eginez 0,666 ematen digu, eta zati sortzi eginez 0,625 bost. Orduan bakigu 0,666, 0,625 bost, baina handiagoa dela, beraz, ere dakigu bieren, bost hortziren, baino handiagoa dela. Hemen ikusten dugu grafikoki, zatiki bakoitza, besterik gabe. Balio berdineko zatikiak, batzutan, zatikiak ezberdinak izan arren, adierazten dute zati berdina esan nahi dut. Adibidez,
laurdena, bai, unitatea lau zatitan banatu dugu eta hartu dugu bat. Hiru amabiren unitatea 12 zatitan banatu dugu eta hartu ditugu 3. Fijatzen bagara, zati laranja hau eta hau berdina dira, bai. Eta biratu 10 pasatzen badugu, egiten badugu zatiketa bat zati lau, ematen digu 0,5 eta 3 zati 12 ere ematen digu 0,5. Beraz, bi zatiki hauek baliokideak dira, balio berdina dute. Bai, ezberdinak diruditen arren, balio berdina dute. Bale, oso ondo. Nola lortu zatiki baliokideak ikusiko dugu, bai. Zatiki bateko bi gaiak zenbaki berdinarekin biderkatu edo zatitzean, adierazitako unitate zatia ez da aldatzen. Horan, nik olako zatiki bat badaukat, adibidez, 3-6-ren, bai? Kasu honetan litzateke tarta 6 zatitan banatu eta 3 hartzea, bai? Eta amartar moduan 3 zati 6, 0,5 izango litzateke, bai? Horan, zati digutena, zenbakitzailea, goikoa eta bekoa, zenbaki berdinarekin zatitzen badugu adibidez, zatikia ez dela aldatzen. Kasu honetan, 3 eta 6, zenbaki berdin batekin adibidez 3rekin zatitu ditzazkegu biak, ez? Orduan, kasu honetan hemen ateratzen zaigun emaitza, bai, goian eta behan zati 3 egiten badugu, goian 3 zati 3, bat litzateke eta behan 6 zati 3, 2 litzateke, bai? Eta hon, fijatzen bagara egiten badugu, pastelaren erdia, bai, kasu honetan ere, lehengo zati berbera adierazten du, bai? 0,5, bai, zatiketa eginda, amartarrera pasatuta, 0,5. Bai, orduan, goikoa eta bekoa zenbaki berdinarekin zatitu badezakegu, lortzen dugun zatikia baliokidea da. Eta esate digute bai, biderkatuta goikoa eta bekoa zenbaki berdinarekin ere zatikia ez dela aldatzen. Kasu honetan, biderbi egiten badut goian eta behan, goian 3 biderbi 6 eta behan 6 biderbi 12. Fijatzen bagara, tarta bat 12 zatitan banatu eta 6 hartzen badugu, zati berdea berdina da. Eta zatiketa eginda ere, amartar moduan berdina da. Bai? Beraz, horrela lortu ditzazkegu zatiki baliokideak. Bai, orduan, ikusten dugu erdia, 3-6-ren eta 6-12-ren balio berdina dutela, hau da, baliokideak direla. Eta orduan, zatikiak nola simplifikatzen diren. Zatikiaren bigaiak zenbaki berdinarekin zatituz lortzen da. Bai, adibidez, 12-18-ren. Badakit 12-18 zati biak bikoitia direnez egin dezakedala. Beraz, 12 zati bi eginda eta 18 zati bi eginda zatikia ez litzateke aldatuko, bai? Zengo litzateke zatiki baliokide bat, kasu honetan 6-9-ren, zatiki baliokide bat da, eta bestea baino simpleagoa. Baina oraindik zenbaki berdin batekin zatitu badezakegu, jarraitu behar dugu, eta kasu honetan 6 eta 9 ere 3rekin zatigarriak dira. Beraz, goian eta behan zati 3 egiten badut, 2 eren ematen dit, 6 zati 3 2 eta 9 zati 3 3. 2 eren 2 eta 3 badaukate zatitzaile aman komunik? Ez. Bakasu hau izango litzateke ja azkenengo emaitza zatiki laburtezina, bai? Zatiki hau da bestea hasierakoaren balio berdina dauka, bai? Eta gainera gehiago ezingo litzateke laburtu, bai? Ezin da gehiago simplifikatu. Bai, ikusten badugu, hemen 18-ren, 6-9-ren eta 2 eren lortu ditugu eta guztiek adierazten dute zati berdina, bai? Eta azkenean 2 eren jada laburtezina ez dagoelako zenbakirik goian eta behan, bai, zatitu dezaketenak zenbaki berdina, goian eta behan zatitu dezaketenak 2 eta 3, bale? Hau ere, zuzenean egin daiteke ZKH erabiliz. Biratu, 12-18-ren. Nik ateratzen badut 12 eta 18-ren ZKH, kasu honetan 6 dela, bai? Eta zuzenean egiten badut ZKH horrekin zatitu 12 eta 18, hau da, 12 zati 6 eta 18 zati 6, honek ematen zuzenean zatiki laburtezina, azkenengo zatikia, bai? Bai, orduan, edo poliki-poliki goian bezala simplifikatuz joan gaitezke, zatitzaile ezberdinak topatuz, edo zuzenean ZKH topatu eta ZKH horrekin zatituta lortzen dugu amaierako zatikia. Bai, bi era hauek erabili daitezke zatiki bat simplifikatzeko. Bale, bi zatiki baliokideak diren nola jakin dezakegun. Bai, bi zatiki baliokideak badira, zatikietan gaien arteko biderketa gurutzatua emaitzak berdina dira. Bale, ikusiko dugu hemen jartzen duena, bai, A zati B eta C zati D, biak zatikiak balio berdina badukate, biderketa gurutzatuak A bider D eta B bider C, A bider D eta B bider C berdin eman behar du. Adibidetxo batekin hobetu lertuko dugu. Demagun ematen digutela 3 laurden eta 9 12. Ikusten dugun moduan baliokideak dira. Goazen frogatzera.
hemen goian esan diguten biderketa gurutzatuaren bitartez. Orduan, 3 laurden eta 9 12 esaten digute berdina direla. Orduan, biderketa gurutzatu eginda, balio berdina lortu behar dugu. Hau da, 3 bider 12, laranjas dagona, eta 4 bider 9 eginda, emaitza berdina lortu beharko genuke. Orduan, 3 bider 12 eginda, eta 4 bider 9 eginda, fijatzen bagara, 36 eta 36 ematen dute. Beraz, honela frogatu dugu, bizatiki hauek baliokideak direla. Bale, eta nola kalkulatu dezakegu gai ez ezaguna bizatiki baliokideen berdintzan. Aurreko erlazio horrek, bai, horretik ikusi dugun biderketa gurutzatu horrek, bizatiki baliokideren 3 gai jakinda laugarrena zein den kalkulatzeko modua ematen digu. Hau da, imaginatu daukagula, 3 laurden berdin 9 zati x, bai, nahi dugu topatu zatiki baliokide bat, 3 laurdenen zatiki baliokide bat, zenbakitzailean 9 dagona, eta bean, orduan ze zenbaki egon beharko lukeen kalkulatu nahi dugu, bai. Orduan, x, hau, atera behar dugu, eta zer dakigu lehen ikusi dugun erlazioan, ba, biderketa gurutzatuak, hau da, 3 bider x eta 4 zati bider 9, oza, 4 bider 9 barkatu, emaitza berdina bartigula beraz, 3 bider x eta 4 bider 9 balio berdina izan behar du, bai, orduan, nik 3 bider x alde honetan eta 4 bider 9 egiten badutu eta masei dela, x nahi dudan ez jakin zen baden, 3 hau beste aldera pasatu behar dut, eta kasu honetan 3 hau x-ari dago biderkatzen. Ba, beste aldera pasatzerakoan, kontrako eragiketa egin behar da. Beraz, hemen 3 biderkatzen badago, beste aldera zatitzen pasatuko litzateke, eta ja x bakarrik geratuko litzateke. X berdin, beste aldean neukan 36, zati 3, beraz, 12 litzateke x. Beste adibidetxo bat. Demagun hemen, x alde honetan daukagula behan, bai? Orduan hemen ere, biderketa gurutzatua, 3 bider 12 eta x bider 9 berdina izan behar da, bai? Orduan egiten dugu, 3 bider 12, 36 dela, eta x bider 9 daukagu bestaldean, beraz, x bakarrik guzteko 9 hau zatitzen pasatu behar da, ze biderkatzen dagoenez bestaldera zatitzen. Beraz, geratuko litzaiguke x dela, 36 zati 9. Hau da, egiten badugu zatiketa, x kasu honetan da 4. Bueno, hau izan da guztia, bai? Eta klasean, bertan azaldutako kontzeptu hauek landuko ditugu ariketa ezberdinen bitartez apurka-apurka.